errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak, ongi etorriak izan zaitezte zazpigarren geltokira. Aurreko kapituluan eratu dugun zurrunbiloan murgilduta jarraituko dugu. Euskal deklinabide kasuen zurrunbiloan murgilduta alegia. Orain hasiko dugun kapituluan, kasu ez gramatikalen arteko noren kasuan oinarritzen diren kasuak ikusiko ditugu. Halere, bada alderik noren kasuaren eta orain ikusiko ditugunen artean. Noren kasuak izen lagunak sortzen ditu. Orain ikusiko ditugunek ordea, adiz lagunak. Beraz, esan daiteke, noren kasua izenaren kuadrilakoa dela. Eta orain ikusiko ditugunak, aditzaren kuadrilakoak. Norentzat xedezko destinatiboa da, eta noren jabego genitiboari tzat atzizkia erantziz eratzen da. Marianorentzat baserria eta Karmelerentzat abereak. Norentzat eta norentzako oso ondo bereizi behar dira. Norentzako izen laguna da. Beraz, izen baten aurrean joan behar du beti. Gazteentzako sariak autoz datoz. 20 sari ekarri ditugu gazteentzat. Norekin, soziatiboa. Norekin kasua ere noren kasuti dator. Soziatibo hau eratzeko, nahikoa da amaierako na kendu eta kin atzizkia gehitzea. Eta norekin, eta zeinekin, praizku zarraren alabakin. Euskalkien arabera, kasu honen aldaera hainbat erabiltzen dira. Bizkaieraz, nogaz kasua erabiltzen da. Nogaz zoaz herrira, nereagaz. Zubereraz ordea, norekila egiten dute. Norekila zoaz herrira, lagunekila. Deklinabide kasu hau aurrekoak bezalaxe noren kasuan oinarritzen da. Motibatibo hau eratzeko noren jabego genitiboari gatik atzizkia gehitu baino ez da egin behar. Zugatik ezpalitz. Bizitzak bost axola niri. Zugatik esan dut, bai. Izan ere, izen ordainetan eta izen berezietan, noren kasu marka askotan ezabatu egiten da. Adibidez, niregatik nigatik bihurtzen da. Iregatik, igatik. Arengatik, argatik. Guregatik, gugatik. Eta zuregatik, zugatik. Eta begoñarengatik, begoñagatik. Ikerrengatik, ikergatik. Arantzarengatik, arantzagatik eta abar. Forma laburtu hauek besteak bezain erabiliak dira. Oiane, mesedez, kendu burutik kapela hori. Ez duzu pentsatuko zurekin aterako naizenik kapela barregarri hori badaramazu. Zer nahi duzu, zuregatik denen ahotan ibiltzea da? Ez zaizu gustatzen? Niri gustatzen zait? Niri gustatzen zait, niri gustatzen zait. Zurekin ez dago ezer egiterik. Ez daukazu batere gustorik, kendu kapela hori oraintxe bertan.
Aski da, Mikel. Gaur ere haserretu egin behar aldugu. Hori zeure kontua da. Nirekin joan nahi baduzu, kendu kapela hori. Gehiago esango dizut, ez hurbildu niregana kapela horrekin. Alaitu aurpegi hori, jendea begira dago eta zer uste duzu pentsatuko dutela aurpegi horrekin bazoaz? Kaixo, Patxi, zer moduz? Kaixo, Oiane, kaixo, Mikel, udaletxera noa. Pozik ikusten zaituztet, loteria tokatu zaizue ala? Bai, pozik gaude, gu beti pozik, bizitzari aurpegi alaiz begiratu behar zaio. Hori da, Mikel, hainbeste atxekabetu eta depresiboren artean uarte bat zarete. Zuek bezelakoengatik izango ezpalitz, akabo mundua. Beno, adiskideak. Bueno, agur.